Euskal Estatuaren alde agertzen diren herritar gehienak abertzaleak dira izatez. Horrek esan nahi du uste dutela Euskal Herria nazio bat dela, eta nazio bat den neurrian eskubide osoa duela estatu batez jabetzeko. Eskubide hori demokratikoa delako eta nazio guztiei aitortzen zaielako eskubide hori. Baina gainera, argumentu identitario hori ez gain, bestelako argudioak ere erabiltzen dituzte estatuaren alde agertzeko. Besteak beste, irudikatzen dute euskara eta euskal kultura bermatuta egongo direla, balizko euskal estatu batean, edo eta justizia sozial handiagoa egongo dela, edo egitura politiko berria demokratikoagoa eta gardenagoa izango dela. Euskal herritar arrunten esan dezagun iritzi ez gain, enpresaburu batzuen iritziak ere jaso ditugu, eta esan daiteke hildo beretik doazela edo behintzat abia puntu bera dutela. Euskal Herria nazioa dela eta estatu batez jabetzeko eskubidea duela.